ze agarraldi hau nahi dau, ba, informazioi bateratu bat emoteko danoi. Badaki hau igual berandotxu, pixkat berandu egabizela, ze atzo azken bat, ba, nik aurkeztu neban nire dimisioi, atzo goxin. Igual bertan momentu nahi migen dut, baina, bueno, motibo desberdinak atxi, ba, gaur ere arrazalde arte atzeratu dut. Dimisio hori asko pentsatak gure. Karguk, bueno, nina korona azken baten neure da dut. Azken baten da antar izan ere bizitzi. Abendu batin amalagutik, bueno, gertazten, gertaztena, eta orduan, ba, igual, neu pentsar emozionalki gogor neuan eda, ba, enbori demostrazta, ez neuan eda hain gogor. Abendutik matxatzia pasazine zei da bete, da, bueno, ba, azken baten ezaten eban zeu, ba, plantamentu iztenin, lehen behin mitxen az, behatzi hortu tertitxin, da hor dut, ba, bueno, ba, abre gotakot, eta era batea ero ezria, norberan utzune hori, ba, bete, eta neuri zati baten guztaten gaztan gauzetan egiteko naz, eta zinezten duten proiektu bat, hau da, ezkerra batzaleko proiektu horrek. Zuzen hortuk eta egunak eta gauzak, baina hori gentzen dutazu beste persona batzuei. Nire kasu, ba, nire zene alaba. Da, bueno, hori bide bat ez dala, zaten dut, barrio asko kosta izan gazta, ba, erabak emun bine bat, pauso bat, da ezaten eman momentu baten, eneuan ondo, eta orduan, ba, aurrera botan izu, arre, edo izu egizu. Da, erabak ineban, jente bateaz komenta ondoren eta gauzak ine ondoren, ba, neure dimisioi, aurkeztik, zehatzik aurkezten dut, ba, momentu bat aliatzen da dako, ez nazelako sentiuten injarrez eta gaiz, ba, beste gauzasko takatelako burun, ba, txalopa hau aurre dut. Ba, hamen gazen, eta faltari zen, ba, osabetzen hendik atxik ezin zan da, torri, Josua, mi esker, eta mi dorri mi ebidean eskarra emotetzau, eta beraz gazela emotetu egunin, oza, ez kan bat nena hemen balixoaren apartzonat izela. Eta beste gauza, ba, era batero bestearen gorizela. Eta hori, zero esan bera ikro bai, gure hati giratxe hau bezala, nikora gure zozen alda hondu, eta kontateko guaz beste.